oso pozik zuekin egoteko parada izateagatik. Baina ziur, honez gero, gaurko protagonistak ikusi nahi dituzuela, ezta? Eta zein dira ba gaurko protagonistak? Aurrera bada, Txirri, Mirri eta Txiribitot! Aita San Antonio, Urkiolakua, askoren bihotzeko sartu debotua, ai, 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 askoren bihotzeko sartu debotua. San Antonio gana Urkiolan gora, sasoioneko neskak mutil eskatzera, neska mutil zaleak erromerillara, politxala itxusia hori ez derrepara. Aita San Antonio, Urkiolakua, aita San Antonio, Urkiolakua, askoren bihotzeko sartu debotua, ai, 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 askoren bihotzeko sartu debotua. Gainean ura iskan bila, eun urteko atzoa nobiluan bila, sakristauak esan du genio beteta, santuak emango jo fedea dueta. Aita San Antonio, Urkiolakua, aita San Antonio, Urkiolakua, askoren bihotzeko sartu debotua, ai, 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 askoren bihotzeko sartu debotua. Durangorantzeztena otxandio aldera, neska mutilak duaz irrik egitera, nobilo hartu gabe baguaz etxera, urrengo urtean ere itzuliko gera. Aita San Antonio, Urkiolakua, aita San Antonio, Urkiolakua, askoren bihotzeko sartu debotua, ai, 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 askoren bihotzeko sartu debotua. Haurtxoak, ze pozik gauden ez dakizu ondo. Ze pozik gauden Mirri, Txiribito eta ni zuekin elkar... Zuekin berriro ere elkartzeagatik eta elkarrekin... Jakin aditeke zer arraio gertatzen den orain? Gazteiz kortxoak, ziur gaude oso ondo pasako dugula elkarrekin, baina ez Txirren babukeriekin, baizik eta Txiribiton potontzi horrekin! Eta batez ere, Mirri mondoko bailaxori politenarekin! Nor da munduko bailaxori politena? Baina no izango ezin munduko bailaxori politena eta doktorena zapatetako lokarriek askatuta eramanik. Mirri eta Txiribiton, nazik ezen serio lanean, mesere? Txiribiton, esan dio Txirri entzun. Serio egin behar dugu lan, Mirri eta Txiribiton, zaudete geldi, kontxo! Elefante batan ez izpilu bat duk izena. Elefante bat, aire lengusua,
abioian, egaz. Nola joango da elefante bat egaz. Iden gutxu bat abioian izango du, noski. Habla ze bistola! Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton, bandak izan ze pentsatu dudan? Begira, geldik egoten espazarete, banoa ni hemendik eta kitxo. Jupi, txiribiton lortu diau. Ba, goa. Sigi. Gu oso ondo geratuko gaituk hemen bakarrik aurtzu egin. Siga, eta bueltatzerakoan, ekartak mesedez bokadillo bat. Patata tortilla bokadillo bat, txiribitonentzat mokordo bokadilloa. Mortadela bokadilloa, antzekoa dirata. Naixen nahi. Mirri eta txiribiton, pentsatu dut, enaizela joango. Hemen geldituko naizela, baldin eta hemen dauden aurtsoak bidaltzen izan haute bintzen. Hortuan ez da dudarik. Txirrik alde itea nahi duzuela, aurtsoak. Bai, hemen euskalkia duk, txirrik alde itea nahi duzuela. Claro, baiet esan dike, claro. Begira, argi eta garbi esan dute. Nahi duzuela alde itea. Garbi baiet. Begira, Mirri eta txiribiton aurtsoak ez duten nahi eta nik ere ez. Eta gainera, ez da harritzeko aurtsoak nahi ez izatea, nik zuek guztiokin, eta zuek diokin ere, jolas bat egin nahi dudalako. Jolas bat egin nahi du? Bai. Hande di jolasak ikutatik Ezkutuketan hasiko gara jolaste. Nahi duzu aurtsoak? Oso polita. Bai, begira. Jolasa... Nik txorte ingo dira. Nik txorte egingo duk, eta txirri, mirri eta txiribiton izango gera ezkutuketan ibiltzen gerana. Bai. Baina zuek, hemen ama gelditzen denari, zuek lagundu egingo diozue. Eta norbaitek amari iseka egin eta ona etorri, eta safo egiten duenak, kanpaia jo beharko du. Safo! Beraz, zuek salatu zuek lagunduko diozue ama dagoenari, baina orain mirrik txorte egin dezala. Txorte egin behar da, Bestela... Txidon, Isabela, Manuela, Catalina, Tentebulente, Tipi, ton. Martin Zaba, ton. Cascamela, trompeta, Laukili, con. Txiribiton, para. Txiribiton ama, tokatu saiola. Nori tokatu saio? Urko, ikusi haute, ojo. Txiribiton tokatu saio. Entzut, begira, gauza bat egingo dugu. Berriz egingo dugu zozketa, berriz egingo dugu txort, eta honela ez da arazorik. Egin berriro, Mirri. Isabela, Manuela, Catalina, Tentebulente, Tipi, ton. Martin Zapa, ton. Cascamela, trompeta, Laukili, con. Zen? Baiet. Zen? Nik izango iso. Txiribiton, bat, Mirrik ez du inoiz tramparik egiten. Bigarren, oso potoloago eta ezin duk inon izkutatu. Hirugarren, gizten eta potoloago aurdun bat bezala. Beraz, ama egiteko oso egokia. Fastidiatzen. Txiribiton, tira. Onartuzak bestela ez gaituk sekula zontan jolasen hasiko. Begira. Txiribiton izango da ama eta Mirri eta biok izkutatuko gera. Baina, zuek ikusten baduzue, Txiribiton, gutako baten gertu dabilela, oso hurbil dabilela esango diozue. Beroa! Ea nola esango diozuen? Hori da. Oso urruti dabilela ikusten baduzuen, nola esango duzue berriz? Eta gertu dagoela ikusten baduzue, esan behar duzue. Kiskaltzen! Nola? Eta oso urruti baldabil berriz, nola esango duzue? Izoste! Oso, nola, izoste. Beraz, az gaitezen. Amar kontatu ezazue, Txiribitonekin batera, eta az gaitezen jokoan. Ados? Ea ba!
deitzen diat, nik irabazi diat, orain mirri bilatu behar dut. Mirri txikia dela, bazekit, arkakusu bat bezalakoa, baina hortzek iren bereitu da topatu beharra daukaz, Txiribiton. Zer? Nik hijo? Ez, nik ez. Mirri izango guen, ni ez. Mirri eskutatu abil, baina berak joko induan, nik ez, Txiribiton. Bilatu ez da. Txiribiton, trompeta eskolak hartzen nahi nauge eta... Ikusten duzue Mirri eta Txiribiton, betiko Mirri eta Txiribiton izaten jarraitzen dutela. Baina aukera polita utzi didate zuekin kantatxo bat egiteko, nahi alduzue? Bai, eta Gabon festatan garenez, Gabon kanta bat egitea baino aproposago? Nahi alduzue kanta ezagun bat, denok batera egingo duguena. Ator nahi duzue? Denok batera kantatuko dugu? Ea ba, ator! Ator mutiletxera, gaztaina ximelak zatera, Gabon gaua ospatutzeko, aitaren tamaren ondoan, ikusiko dut aita barrezka, ama ere por atseginez. Eragion mutil aurreko da molin hori, gaztainak erre artean, txiplik txaplaku. Gabon gaua pozik igaro ezagun. Ator mutiletxera, gaztaina ximelak jatera, Gabon gaua ospatutzeko, aitaren tamaren ondoan, ikusiko dut aita barrezka, ama ere poz atseginez. Eragion mutil aurreko da molin horri, gaztainak erre artean, txiplik txaplaku. Gabon gaua pozik igaro dezagun. Antzia! Badakizue zer den hau. Inflamatutako aceituna bat. Ix. Hau, andereñok eman dio Txiribitoni aizue. Andereñok? Ikastolan, eixen ez duelako jakiten. Zero patatero aizue, zero patatero. Mirri, eta egia alda ziurra dago, andereñok Txiribitoni eman diola eta ez Mirriri. Mirri munduko pailaxorik askarrena da, eta Mirrik beti ateratzen du ikastolan, oso bikain. Ze ateratzen du Mirrik ikastolan? Oso bikain. Ba espere, Mirri. Ze ateratzen du Mirrik ikastolan? Oso bikain. Ba ere begiratzera noa txartel honetan ze jartzen duen. Egia da? Txiribiton jartzen du? Xandiat ba? Zer Txiribiton? Baina batez bi kalabaza eman dizkikan nahi Opela, Txiribiton prudentzia pixka bat, Katari harrapatuko du gorregin, Baina nola da hori? Ez da Mirrirena dela? Mirrik ere jaso duela kalabaza?
mirrik zeateratzen du ikastolan beti? Begira dezagun, Oso bikain. begira dezagun, kalabaza honen txartelak zer dioen. Mirri baldakik zer dioen? Madein Taiwan. Ez ba, hemen argita garbi jartzen du, mirri! Mirri! Beraz, mirri dena izan da, zero patateroa. Kalabaza hau, irea du. Beraz, mirri juna ez da inazkarra, handerinok ere kalabazak Oi, mira ze polita. Tra la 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 la, tra la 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 la, tra la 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 la. Nik xarabak Mirri txiribiton! Nazkatu nahi zuek biorekin! Ekarri berela pupitrak eskola baten hasiko gerata, azkar! Txirrien eskolak izaten dira. Ikagarria espergarriak ikusiko zuen. Mirri txiribiton! Bai. Gezurra dirudi beti zuekin, zerbait probetxuko zerbait egin nahi eta beti zuek isekan, beti zuek txorakeritan. Horrein bukatuko zizkizue zuen isekarako eta bromarako gogoa. Eskola ematen hasiko gera, eta ikusiko duzu ez ze arraio egiten dugun orain. Beti ametxetan bizi dira, beti. Mirri txiribiton, ikuste alduzue? Lo daude? Lo! Mirri txiribiton! Mirri txiribiton! Zer egiten duzue hor lo? Ire rolloekin haizten eixenean beti lotaratzen garen ez, gaur pentsatu diago... Zer rollo? Lehendabizi lotaratzea eta horra ez diagu ire rollo aguantatzen. Zer rollo, mirri? Irre rollo, morrollo, rekete bollo eta potollo. Eta gua joio! Mirri txiribiton, eseri bertan! Gaur eskola eman ordez beste gauza bat egingo dugu. Nik galderak egingo ditut eta zuek erantzun egin beharko dituzuen nire galdera. Bai. Lehenengo galdera, mirrirentzat izango da. Animaliei buruz. Topela txirri, horretan txirbitonez bentaja zeukak. Zergatik? Bere de animalia galanta delako. Oi. Mirri txiribiton, mirri! Egon bat, zerate geldik! Mirri! Lehenengo galdera. Hemen ditugu 3 abere. Txerria, behia eta sugea. Bai. 3 hauetatik mirri batek bakarrik ez du isatzik, ez du buztanik. Zuek isilik egon hau bera bakarrik pentsatu behar baitu, asmatu behar baitu. Zeinek ez du isatzik, 3etatik. Behia, txerriak ala sugea. Txerriak. Nork? Txerriak. Txerriak! Ondo esan aldu aurrak? Ea txiribiton? Arrazariak, sugeak, ondo esan du aurrak? Noski, mirri, sugea da, isatz buztanik ez duen bakarra, baina zergatik esan du txerria, mirri, zergatik esan du? Txiribitonen buztanik ez daukalako. Mirri eta txiribiton. Mirri eta txiribiton! Mirri eta txiribiton! Eseri. Bigarren galdera, txiribitonen bera. Ea, mirri, zer da hau? Hori partxiz moderno bat. Nola partxiz modernoa? Partxiz abstrakto ditako bat. Haurtxoak, zer da hau? Euskal Herriko mapa, ez da? Bai, noski! Galdera txiribiton izan, baina zuek ez salatu, berak bakarri pentsa dezala. Txiribiton, hemen ditugu Euskal Herriko provintzia lurralde guztia. Dugu Xiberoa, Baxi Nafarra, Lapurdi, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba. Non dago, entzun ondo, non dago, zen lurraldetan dago, Donostia, txiribiton. Ja, esan. Men, Xiberoan, Gorko, Baxi Nafarran, Lapurdin dago Donostian. Ondo esan du hortxoak. Ea mirri, mirri jakitzuan. Non dago Donostia? Hemen txertan, Araban, Gazteizetik gertu. Araban dago hortxoak? Mirri, nola egongo da Araban?
Bai jauna, niko nuntza etortzeakoan ikusi dia txartel bat nola kortzen zuen Donostiara, beraz seinale hemen gertu dagoela. Mirri horrek ez du esan nahi Donostia, araban dagoeni baizik eta hortik abiatzen dela Donostira doan bidea. Eta ez, ni joaten naizenean taberna batera eta komuna non dagoen jakin nahi bali bauze, han txartel bat jartzen du fletxa bat, gexi bat, komuna, beraz seinale antxe bertan dagoena, beraz, hori ez dute jartzen txiribiton handi pasatzen baldin bada, usainen gatik jakiten delako, baina beste da, fletxa de seinale. Mirri eta txiribiton! Txiribiton eta mirri! Zen? Geldik! Ikusten? Horein zuen pupitreak etorri utzi eta ez zatozteona. Berehala! Zuekin gauza honik ezagota. Horein jarriko dizuet matematika ariketa zail bat, zaila. Baina zuek aurtsoak oso erreza izango baita, zuek txilik egun. Hain da zaila egin behar dizuedan matematika froga hau, biok konzentratu egin behar duzuela. Oso konzentratu egin behar dugu. Badakit bera nahiko konzentratua dagoela, baina oraindik gehiago. Nire eta zaila denik ez dago, Ondo konzentratu, ondo hausnartu, begiak itxita ondo pentsatu, eta soluzioa eman. Hola esan da kaka egitela guazela matetik. Hemen duzue, matematika froga. 2 × 4. Ez kalkuladorarik ez. Baina mirri, onartzen dut zaila dela. Baina denez zaila, irabazleari sari bat emango diot. Sari bat. Sari merezi bat emango diot, sorpresa bat. Asmatzen denari. Bai, baina lehendabizi pentsatu ezazue, begiak itxi eta ondo konzentratu. Ni sarien bila noa, Hautxoak, begira zenolako sariak ditudan hauentzat. Azeri petardo jarriko dizkiedan. Zirri, konzentratu nahi. Zaude oraindik. Zaude, azken prestakuntzak egiten ari naizta. Ea, mirri eta txiribiton. Ja, konzentratu dena hori, ja. 2 × 4, zenbat dira? Ni badaki, zenbat diren. Bota. 2 × 4, xarruina bakalau. Ondo. Txiribiton 2 × 4, zenbat dira? 2 × 4, bost! Kaketan bost! Ondo aldabe biak aurrak. Desastre, txiribiton desastre. Baina begira, mirri eta txiribiton. Bai. Aurrak eta nik erabaki bat hartu dugu. Bikain benetan egin duzule, erantzuna zoragarriak emon dituzule. Zaurtxoak, eta sari bana merezi duzuela, ezta? Aha, biontza saria? Biontza, bakoitzarentzat sari bana, zuen pupitrean sartuak daude, joan haiek jasotzera mirri eta txiribiton. Mirrirentzat merezimendu osoz, eta txiribitorentzat miserikordia. Baina ez importa, bio xabalekoa gaiata, Txiribiton, hain nolako esaria izango den, saria, Oia! Ikusiamo i suoi sciai mandi un cielo. Ikusiamo i suoi sciai. Hauek tranpasikin badu. Badu badu. Baina ez azarritu, mirri. Baina mirri. Kala bila da. Ikusiko dugu. Baina txantxala bezerik zuen, mirri. Bai. Txiribiton, listo. Harrapatu dia txirri, eta bira, rampa egin digunez, ordainez, bere irratikatzeta erregalartu erazizioa. Guretzat, Ondo paseko dugu horrekin, Ibatek ere ez da? Segi, ondo paseko duketa. Guk ere ondo pasako dugu ikusiko duzua, zein ondorekin. Barbie
eta korrika hasi. Ibilarika 5 kilometro, minutuko ditut kronometro. Idola dirirañan, saro bizi. Txiribiton, melokoton! Ze uste du gimnasia eginez mitxerinak desagertuko zaizkiala? Plakatzeko zer egin behar dut. Eskan eta ide bokadilloak niri eman. Txiribiton barrak! Bi, mirri, mirri! Hiru, txirri, vampiru! Lau, sardina, bakalau! Bat, bi, hiru, lau, eta bost! Mirrika, dietan bost! Bost, lau, hiru, lita bat! Txiribiton barrak! Jantzia ropa harinak eta korrika hasi. Ibilarika 5 kilometro, minutuko ditut kronometro. Idola dirainak, saro bizi. Bat, bi, hiru, lau, eta bost. Mirrika, dietan bost. Bost, lau, hiru, lita bat. Txiribiton barrak! Baina, Txiribiton, atxa imotel, ipurdia oztu egingo zaiketa lurrean? Nire ipurdia hundiarekin, Txiribiton, bietako bat. Edo hiri ipurdia ostu, edo hiri lurra berotu. Ai, alkartakoa, Txiribiton? Txiribiton barrak! Bi, mirri, mirri! Hiru, txirri, vampiru! Lau, sardina, bakalau! Bat, bi, hiru, lau, eta bost! Mirrika, dietan bost! Bost, lau, hiru, lita bat! Txiribiton! Txiribiton, kuku. Txiribiton, kaka! Ai, kontuz, Txiribiton, kontuz. Ai, oi. Mareatu egiten naizela, Txiribiton, mareatu egingo naizela, Txiribiton. Ai. Acabo! Txiribiton, kaka! Baina ez ari larritu, Txiribiton, hemen geudek bizirik. Kantza txiki bat esterik ezuen eta. Lasai, motel. Ospatu dezagun bizirik gaudela, berriro kanta! Ea ba! Txiribiton barrak! Bi, mirri, mirri! Hiru, txirri, vampiru! Lau, sardina, bakalau! Bat, bi, hiru, lau, eta bost! Mirrika, dietan bost! Bost, lau, hiru, lita bat! Txiribiton barrak! Txiribiton cascamelón arrochas de león. ¿Tú señor Guigusí? Nao dispuesto. Nao dispuesto. Zertan ez dago dispuesto, mirri. Holakoak aguantatzeko. Orain ere asarretu altzerate, Bai, jona. orain ere janari arazoren bat izan alda, medio. Eta iserdak itxea kontu izan den medio. Ez dut bajakingo, mirri. Kapazaz zaretelako zuek diok, ogi koskor txiki bategatik ere, aserretu eta borrokan hasteko. Horretxegatik. Aizak Xabiondo. Zer? Basta hori puska koskor baten gatik izan, baizik eta honelako bokadillo pusketa baten gatik. Bai, Nola da? bai, berak hartu eskin biak. Zelduk ikusi hemendik pasaduk eta. Berea eta nere medien da biak hartu eskin eta ni orain
Goxeak amorratzen. I gozeak amorratzen. Beti Mirri eta Txirbiton gozeak amorratzen. Eskerrak, Txirrik baduela horretarako ere bere irtenbide bikaina. Ara, asmatu berri dut nire azken asmazioa, Mirri, zuentzat egoki baino egokiagoa. Eta zein da idea eskeneko asmazio hori? Nire azken asmazioak zuen arazo guztiak konponduko ditu, hau da, janari arazoak. Nire azken asmazioa, sukaldari automatikoa da. Sukaldari automatikoa. Hona hemen nire sukaldari automatikoa, Mirri. Bai, Bai. hau zer da, zea hori bezalakoa hartzak, Hau da, hartzak, nik nahiago diat emaidak. zango diat, hau da hartzak, bokuz, Zubijana, Arginano eta guzti horien irakasle izan dakoa. Bai. Bere izena Francesco da, eta bere esaldia onoko hau. Francesco dena fresco. Bai, gelatuak eta hola bakarrik ematen ditu. Janari fresko eta beroak eta denako. Ondo. Guztiarakoak. Begira Mirri, guztiz da Francesco dena fresko esan eta hemen azaltzen dira jakiak automatikoki prestatua. Baina lehenik, gizon txukuna denez, usatzen zaio bere bezeroak, Bai, bere txukun servileta. egotea. Hori da. Txirri, honek tienda kanpaina bateik, Ala behar du, zikinkeririk inora joan ez dadin. Eta hemen dituk, Bai. goiarea eta Arraunak. sardeska. Bai. Orain, Arraunak. Mirri, Francescoren karta zabala erakutsiko dia. Karta benetan zabala. Eta zer egin gara, nahi dudan eskatu? Nahi duana eskatu, Francesco dena fresko esan eta Eta automatikoki... bertara joan eta hortxe emango zira. Hori da. Oi, soinen ederrekin, nola jarriko Mirri, naize. aukeratu. Banain nuken, gauza raroren bat eskatuko dut. Hors d'Ebre a la Xiriko! Francesco dena fresco! Opelas, hau bai dela tio fresco. Zer egin ditorrek? Arazo txiki bat dago, Mirri. Alaxo txiki bat, kaskesurrean joan hauetan. Francesco asko haserretzen da, norbaitek falta zaio zerbait eskatzen duenean. Eta hik eskatu du, Hors de la baina Xiriko. bukatu berria zaizkio Hors de Broiek, eta noski, bera haserretu egin da, amorru bizi eman baitio. Baina karta zabala du, Mirri, aukeratu kartatik nahi duena. Hoi suerte txarran ere, justu bukatu zaion eskatu. Justu ala izan da. Ea, ba, beste hause bat eskatuko, eta hau esaion amaitu. Nahi nuke... Sosizon angabize ave la pomme de terre langostine. Ciao! Francesco dena fresco! Baina... Ikusia duzu, Francesco Fresco neskarri horrek zer egin didan? Txibi, eta orain zer? Mirri, Orain zer gatik ez dit eseratera? Eta gainak oraindik eskezurren pare bat tapaztekoan? gehiago amorratu delako. Horixe ere bukatu berri zaiolako, eta noski, amorratua gelditu da Francesco gizajoa. Zion, bai, hori ere bukatu zailo? Hori ere bukatu egin zaio, Mirri. Zio bukatu zailo, zion nada fizu zen? Biak, Dena bukatu zailo? Bena, bazpare nik ez dira olakorik gehiago eskatuko, zergatik karta zabala duta, Mirri. Enopio, nik ez dira besterik eskatu nahi. Eta nahiago duk txiribitonek egitea? Ziribitenek eskatu esala. Iretzat okerra, Mirri. Vigilia ingo diat, barauri geratuko nau. Txiribiton, Francesco deno freskok hau dena du iretzat. Zer nahi duk? Danga. Hau, bokadilloa. Bokadilloa, dan... Francesco dena fresko, bokadilloa. Ta orain, tagadon. Ta orain, tagadon. Ta tagadon.
Bokadilloa, orain azpikoikoa gainean, igustatzen zaidana! Aizu. Uxeta bat emango? Txirrito ni bokadilloa mantan nahi batez. Mirri, ik bukatutakoak eskatzen ditualako, txiribito nahi berriz ez? Ideia! Bokadilloak eski bukatu, berez bokadilloa eskatuzko bokadilloa mango dit, oizein. Bokadilloa eskatuko dizkioz, oizkotuko jo bai. Bai. Servilleta? Servilletarik gabe. Servilleta gabe. Francesco dena Fresco, bokadilloa birrieta! Francesco dena Fresco! Berriz! Txirri! Zer, Eta bokadillorik ez jaizue! Txirri! Zer? Txirri ez di bokadillorik eman! Ba, nonbait txiribitoni eman dioena zelako azkenekoa, Mirri. Oso triste nago! Bai, pentsatzen diat. Baina, Mirri, Oso triste nago! tristeago, baina Franceskok badu iretzat zerbait. Bai? Bai. Bai? Bai. Eta badu zerbait? Ez Bai, nago bai. bat ere triste, zer duen ez arroz. Zerbait du, eta ez nola alakoa, gauza haundia baita. Gauza hundia medio lako gautan txizkiako lako bokadillo txizkinak txizkiak. Gehiago esango diat, gauza garestia du. Hobeto, garestiak, gola gautan txizkiak niri. Mirri, iretzat bereziki, Bai, Franceskok eman zidak, txiribintonen bokadilloaren Antzeko bat. kontua. Mirrirentzat bakarrik. Nola? Txiritonen bokadilloaren kontuan ipagatu behar aldu ba. Zorionak, Mirri! Aizu eta zuek gainatzalo, Hobi, Baina, zuek Mirri. gainatzalo. Ez Azerra dago. oso guztiak, oso txuse zaiten. Ez dago aserretu berrik, Oso Mirri. txuse zaiten, bostatxo una batez ere. Mirri, nik ezagutzen dut Bai. sistema bat, hire arazoak, hau da, gosearen arazoak eta haurtxoen potzak danak gainditzen dituena. Poza handiagoa ekartzen baitu. Zein da hori? Haurtxoekin batera kantu bat egitea. Kantu bat egin. Nahi alduzue? Bai! Eta gaboretan garenez eta errege magoak ere aurki hemen direnez, zea proposago, errege magoen Kanta? Hoize, Kantua. nik oso ondo ezagutzen dut. Antxo, erregez jantzen ere ez dakitxirrik, behar zer iztuaren. errege magoak, magoen kantua, erregeak dator! Erregea datoz. Erregeak datoz presaz belena, guk bila dezagun alden lehenena. Ate txokoan oiardi, batak bestea dirudi, etxe honetako etxeko Andreak ama Virginia dirudi. Ama Virginia, erregeak datoz presaz belena, guk bila dezagun alden lehenena. Atean edere pelez, atalburua zilarrez, nagusi jauna esan bezaigu hasiko garen ala ez. Nagusi jauna, gabon eman ez gatotzu gana. Trakatan nigu errege, trakatan belenera.
traketan xaldia beltza, Gasparrek traketan xaldi gorri, traketan Baltasar xarrak, zaldia traketan zuri-zuri. Traketan niru errege, traketan belene da. Belene jaio den hautxo polita, traketan jaurestera, traketan zapatatxoan. Eskerrik asko urtsoak, Eskerrik asko, bai. Ondo kantatzen dudan, ez da, Gure neurtxoak, atxeden aldi, mutz bat egiterakoan. Baina zuek ez zarete bakarri geldituko, ez da gutxo bere. Gure lagun batzuk izango dira zuekin. Bai, bi lagunek ditugu. Eskaniz eta Sandov! Ondo pasa beraiekin! Kaixo, lagunok, zer modu zaudete? Abesti bat egingo dugu denon artean? Horretarako badakizue txalo egiten? Eta txistu? Eta urruzkada? Eta hei esaten? Hei! Guk behin egingo dugu. Eta gero zuek errepikatu egin bardezue, bale? Adi egon, Animo, venga! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Musikaren erritmo biziak jolazta bezu dezagun. Zuen laguntzarekin batera giroa berotuko dugu. Adi mutilak, adi neskatxak, Zuen garaia iritsi da eta Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Kriston martxa duzue barnean erritmoa ondo daramazue. Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Mugigor kurta besteari jai! Adi mutilak, adi neskatxak, Zuen garaia iritsi da eta Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Animo! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Animo! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Txalo! Txistu! Urruzkada! Hey! Eskerrik asko! Orain, beste abesti bat egingo dugu. Zuek guztiok ezagutzen duzuen abesti bat abestuko dugu elkarrekin. Ezagutzen duzue Maritxu Norazoa? Aurrera musika! Maritxu Norazoa, eder galantori. Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago? Ardotxo txuria, Biok edango dugu nahi dugun guztia. Maritxu Norazoa, eder galantori. Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago? Ardotxo txuria, Biok edango dugu nahi dugun guztia. Maritxu zure gana biltzen naizenian, Ozana baritzen dez nere barrenian. Bartolo nik ere detatxegin hartu zen, urbilan uanian banautu laguntzen. Maritxu Norazoa, eder galantori. Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago? Ardotxo txuria, biok edango dugu nahi dugun guztia.
Maritxu baldin asmo badezu ezkontzia, lenda biziko nitaz oroitu zaitia. Zure mende jartzen naiz denbora guztiko, zunerekin gaizki etzera biziko. Maritxu norazoa zeder galantori, Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. iturrian zer dago, Ardatxo txuria biok edango begu nahi degun guztia. mila esker. Asko pozen gara zuekin egoteaz, eta benetan espero dugu berriro ere elkartuko garen. Eskerrik asko. Bueno, orain zuekin, Txirri Miri eta Txiribitonek bere abentura jarrituko dute. Mila esker. Nola. Mirrita txiribiton bakarrik, Mirrita txiribiton, txirri orain dikain nahi da bere musu gorri hori apaintzen. Agur, prexosua! Agur! Aizue, ondo egiten dutela, Ondo egiten dute, eskariz eta xandofek. Bai, piaxe moñoñoa dire. Gustatu alteizkizue. Bai, gustatu baina, gustatu benetan? Ai, amoña, hola, peixoxo, ai, biaxe amoña, majoa, biaxe amoña, prexoxua, ai, muchutxo bat emango jo. Gora amoña eskatuak! Oso ondo, aixue, baina eskariz eta xando gustatu, baina mirri baino gehiago ez. Mirri baino gehiago ez? Probatuko dizuet, ze ondo kantatzen duen, Mirri, oraintxe ikusiko dizu ze kantari hona den Mirri. Eta hortarago kantatuko dizuet bilantziko bat, San Mikola! Urte berri, nik atorra berri, maukarik ez, nik azorik ez. San Nicolás coronado, con peixores muy honrado, alegría, todo el mundo alabaría. Y aquí estamos cuatro, cantaremos dos, una limosnita, por amor de Dios. Aingerua gara, serutik gatoz, potxadugu baina, eskean gatoz. San Nicolás coronero, confesero, María Andrés, a la alguna doncellea cantaremos alegría. Bordetxean zeiate, zazpietxean xuete. Y aquí estamos cuatro, cantaremos dos, una limosnita, por amor de Dios. Aingerua gara, serutik gatoz, potxadugu baina, eskean gatoz. Mirri, Txiribiton, torri hona. Begira. Telegrama bat jaso dut, Mirri eta Txiribiton. Bai. Telegrama bat, bai. Telegrama bat jaso dut, Txirri. Begira nola dioen, Txirri, Mirri eta Txiribiton, stop. Olimpiadetarako Euskal Herriko selekzioa osatzen hasia da, stop. Hasi zaitezte zuek ere selekzio honetan parte hartzeko prestakuntzak egiten, stop. Zeine bialidik, trafiko kortaintzaren buruak ala? Ez motel, Euskal Herriko Olimpiada erakundetik edo Olimpiko erakundetik bidalitzen dute. Beraz nahi dute guk parte hartzea. Olimpiadetan? Bai. Txiribiton, kontuz, Olimpiadetan ezindik edo nork parte hartu, Ikesate baterako ezinduk, oraindik ez dintek asmatu hipopotamo selekzioa, Tira, garrantzitsuna Mirri eta Txiribiton ikusiko dugu nor parte hartzen duen. Horretarako frogak egin behar dira, az gaitezen frogak egiten. Garbi dagoena da, nik ez dutala frogarik behar. Zergatik ez, Mirri? Ni munduko bailaxorik ederna eta eskarna eta listuena eta presiosuena nauke. Nik ez dira frogari behar,
Mirri hori, txorakeri izugarri bat iruditzen zaida. Begira, garrantzitsuna da, kitean nork balio duen, eta horretarako frogak egin beharra dago. Beraz, Txiribiton, jaurtik eta frogak egiten hasiko gara. Jaurtik eta froga, leheni, ea. Txiribiton, jaurtik eta ederra, Aixe alde zeukan. Mirriren txanda, ea, Mirri. Ne txanda? Bai. Ne txanda. Ai. Ua. Maria Jesus jarri korapuru kaska hundi hori erdian. Ze Maria Jesus eta ze arraio. Argi dago haurtxoak Euskal Herriko selekzioan eta jaurtik eta ordezkari Txiribiton izango dugula. Eta orain Mirri, lasterketa frogak egin behar ditugu. Lasterketa frogak. Zergatik Mirrik ez? Dortokak bezalako montxo da bilelako. Ojo, Ni izan hau ninja dortoken maizua, Ojo, ni supermirri naiz, supermirri. Supermirri. Donatello, etorri ona, eta az gaitezen lasterketa froga egiten, ea. Hemendik, zer? Nik emango dia sarrera. Ik emango du sarrera. Makurtuta. Makurtuta, ea. Hiru esateak, Hiru esatea. Bat, bi, eta hiru. Baina, trampatia dena, behar baino lehenago atera eta irabaztiko dirak. Arrapatzen baut, nazantea, arrapatzen baut. Txiribiton. Trampati. Oin harrapatuko dut. Oin harrapatuko dut. Txiribiton, potolon. Hala, pasaut ba. Kitxo. Ze Mirri, kakolak biltzen ala? Bai, eta karakolen artean nire lengusu bat aurkitu dian. Begira, argi dagoena Mirri hau da. Euskal Herriko selekzioan, jaurtiketatan Txiribiton izango dela ordezkari, eta lasterketetan berriz, Txirri! Ze Mirri? Eta nik zen. I piura ona daukan, Bazekit. Ia proposait, masajista izateko. Ni paracaidista, ni pensari, ni enogaboi batetik botako, Paracaidista ez, Mirri, masajista! Eta zer da masajista. Hauxe? Eta jaurtilaria, korrikalaria eta masajista dena prestunez, az gaitezen prestakuntzak egiten. Hasi! Entzun aldozue, Txirrik eta Txiribitonek olimpiadetan hartu behar omen dute parte Euskal Herriaren izenea. Gizajoak, ez dute zer lortuko. Domina guztiak niretzat izango dira eta ez Euskal Herriaren zat. Eta baldakizu ezein den nire herria. Melokotonia! Eta ni melokotonio. Eta nork irabaziko ditu olimpiadak. Melokotoniak eta melokotoniok! Eza nirekin batera! Gora melokotonia! Gora melokotonio! Ikusiko dute Txirri, Mirri eta Txiribiton babu hoiek!
zaudete geldi. Baina, zergatik, kontu bili jendearekin, kontxo. Hau jendea da, txori malo batxera ustenean. Ojo, hau neria data. Barkatu, hauek badakizu, kontu handirik gabe bildu. Kontxo! Zuek altzarete txirri, mirri eta txiribito. Bai, gukera, txirri, mirri eta txiribiton. Zuen bilen. Bai. Bai, Euskal Herriko nintzea, melokotonio nahi zuen entrenatzailea. Kontu xibili izen horrekin, Akaso txiribitoneko eskaingo dizu, Ezen bezala Euskal Herriko ordezkari ebirani naute, zuek olimpiadetarako prestatzera. Bai, txiribiton badakit izugarri jaurtitzaile hona zarela. Bai, eta zu txirri korrikalari paregabea bai, entzun dut, bai. Bai, esaldu zu inoiz entzun mirri dela munduko pailasori politena eta atseginen eta jatorrena eta oso masajista ona, bera. Akina, mirri hori mundu osoa eta akin. Barkatu, melokotonio esan duzu zure izena. Melokotonio. Eske, zure izenak antza handia dauka melokotonia izeneko herri batekin. Eta esan didatenez herri hortan oso gaiztoak eta zitalak eta oso jende txarra mendira. Baina kasualidade hutsa izan da, Ez duzu ikusi berri? Ez. Melokotoio zaiadi. Posten naiz melokotonio, posten naiz. Goazen! Prest gaude, melokotonio. Goazen entrenatzen aztera. Bai. Ea batxirri, azaitez korrika. Nik korrika egiten hasiko naiz. Zuk esan arte, hori da. Ira, segi! Eta zuk txiribiton, ederki, ara azaitez besoarekin, hola, ariketatxo batzuk egiten. Hola, iap, ederki, segi. Horrela, txiribiton, horrela. Ondo. Macedonio. Eta nik xer egin behar dupa. Ba. Ez zuk egitzazu gimnasia pizka bat. Tripa hori zeizteko. Hau ez da tripa, hau muskuloa da, Gimnasia. Ederki, txiribiton, ederki. Aldakizu ez zertan hau. Bost pilotako bola. Txiribitonik kaizurra txikitzeko modukoa. Segi, txiribiton. Horrela. Ba. Bi. Eta iru. Oi. Zakina oso gogorra dagoela txiribiton, hau ez da jatekoa. Segi ariketak egitez. Aizu, zer, Latanonio. Ze txiribitoneko goxua sortu dit eta banoa merindatzera. Balda izu zen merindatu behar dudan. Zurea nahi arreo batzuk, melokotoi batzuk, kanibala nahi zelako, Melokotonio, nahikoa berotu nahi. Paraitz egin behar dut. Bai, ederki. Ara, zure entrenamentuekin, beharko zenuke, nire makina honetara sartu muskuloak sasoitzeko. Hemen barren sartu? Bai, oixe, mentxe barren sartu, eta muskuloak gaztetu egingo zaizkizu. Aizu melokotonio baina, hau! Nola nintzen? Ez, oso makina ederra da. Bai, baina hau ez da tramparen bat izango, ez da? Trampa alda! Trampa, Hau ez da doping edo lako zerbait izango, ez da? Ez da pentsatu ere, Ez que, nik gauza bat esan nahi dizut. Nik olimpiadatan parte hartzekotan argi eta garbi jokatzen nahi nuke. Inongo tramparik gabe. Ara, makina honetan sartu, Bai. eta muskuloak gazte-gazteak. Gazte-gazten dira, beste dira. Indartsua, eta... Gera arte hau txar. Tira, segi, barra, Tira, segi. Akabo, txirri. Tira, laundu idaztu ezaten. Bat, bi, eta... Montartxire bezan! Bai, badaki deskuido bat izan dela. Ez duzu horrelako beste deskuidurik izango, Tira, sartu nire makinara. Bai, baina indartsuago egingo zaitu horrela. Gehiago oraindik, oixe, asko gehiago.
oso indartu. Bai, Txiriton, bai. Ara, zartan zure aldamenean, txoritu ziki bat besterik ez da izango. Tira, Txiriton, sartu makinara. Sartu, Txiriton. Listo! Orain olimpiadetako domina guztian niretzat izango dira! Tira, esan nirekin batera! Ba! Bi! Eta hiru! Akabo! Orain nork irabaziko ditu olimpiadak! Melokoto! Mirri! Se de remontra zabiltza! Miriendatzera nola joan naizen, gero beti kuruska bat egiteko itura dut, eta sonambuloa naizenez, ez da gizere egin dudan, Sonambuloa naizela. Sonambuloa! Bai, sonambuloa. Kaixo, melokotonio. Zer egin behar dugu guk orain? Melokotonio maltzu horren lagun seko altu da ikusten ditut. Tira, Txirrita, Txituito. Ara, zoazte jubilatuen etxera, kartetan partidatxoa jokatzera. Zonga, Txirriton. Ala, guazen buzean guatzera. Simpatikoa de melokotonio hau, ez da, Txirriton. Guazen. Egin bien melokotonio, lagunei, baldakizu ezen egin bien. Ederki, Mirri. Ederki. Gaizki, melokotonio. Tira, Mirri, izan nahi alduzu munduko paiazorik guapoena. Ez. Nola? Bana izeta? Ara, esan nahi dut, guapoena, munduko guapoena, altuena, indartzuena. Hori izan ninteke. Izatekotan, 10-12 zentimetro gehiago elizteizkidak egaizketorreko. Egantzen irri, ara, altu xeago izateko. Mira, egia esango izu, nik kasi perfecto naiz. Bai. Kasi perfecto nahi, baina pixka bat altuago ondo lego. Ara, horretarako, nire makina honetan sartu behar duzu. Pixka bat luzatu besterik ez, merkeakoa da zengoak erostea baino. Sartu! Haizue, inbiri pixka bat badi zuek ere bai, inbiri pixka bat. Sartu! Emire, sartu barror! Mili! Banoa. Listo! Hiru payaso lerro kutika! Oh, Mili! Ai, txipi, Madonna tipona. Ea fudo selekziorako hartzen nauten, enteratzen nahi nintzen. Tira! Ara, altuago entzan nahi baduzu, nire aginduak segi behar dituzu! Segi makinara! Etorri! Sarto! Listo! Olai! Olimpiadetako nagusi melokotonio! Tira, eta nirekin batera! Ba! Bi! Eta hiru!
Hemen txena! Zabarura! Kriskas, afuera estás. Mirri! Tu zara munduko paiazorik guapoena! Apa, ziria zen. Mirri! Mirri mesedez! Aterako zaitu tortik, baina lehendabizi gauze bat esan behar diazu. Ze? Nola, bueltatu beren honetara nire lagunak txirri eta txirbiton. Hori noiz ez! Ez, orduan, Ez esango! orduan berak bezain tontotuta eta ahulduta utziko zen. Hori badaki, hori goiko botoia txekatzen da. Etorri oso erresa da. Ara, begia entzun goiko botoia sakatu beharren, bekoa sakatu behar duzu, hori bezarik ez dakira, atera da. Nola esan duen, beko botoiari eman beharren goikoari mamatzela, Mirri! Niri tramparik egin, goikoan, ez. Goikoaren, bekoaren ordez goikoa. Benaren, ez du importa. Inela unak ben honetara bueltatu horretik, lehen da bizi melokotonio pantonio hori, seko hau dut auzi beharra dukat. Bakizu egetik? Badakizu egetik. Kalamidade hutsa delako. Eta bau, kalamidade instuzio delako. Eta tentela delako. Ere kolatu nahi begun pelotitak. Melokotonio zigun buritxarra dago. Aizu, zergatik egera jolazuko gupa Zoloak! Oraingoan ez du nire helburua lortu, baina ikusiko duzu bai! Baina, nork askatu du melokotonio? Nirri segetatzen zaio melokotoniori. Seguru babua boi esan direla. Ze, Zuek eskatu alduzo melokotonio bat ineotan. bainuzkigo kere jolazu nahi genuen eta pelotitak. Bera baino kalamidadea guazerte zuek. Zergatik nirri. Zergatik, oraindik etxate enteratu melokotonio gaiztu badela, Oi, baguretzat oso Segi, makinara. simpatikoa da. segi makinara. Makinara berriz baten txiribitan. Segi. Ze ondo pasatzen ari geran Elkano bezala senditzen naiz. Ai, ze simpatikoa. Segi! Popolo! Hauek paspare itxia duziko ditu. Esan du, bekoari eman beharren, goikoari ematea? Ai, zuekin nahaspila ederra daukan tiburuan. Ez dio importa, ni badaki zein gudan, badakizu zein gudan. Nasketarik izan ez dadin, diei emango diet, eta hor konpo Mari Anton, lehen baino kalamidadeagoak ez tiraterako eta. Ai, apenas. Ai! Oh! Wah! Ai, segertatuko zitzaien lagunen eizue, baina, segertatuko zitzaien, baina, bila, bau kalamidadea dira, baina, ni baino behagoa dira olimpiada kontutan, eta ridikulu nahingo dugu olimpiadetan euskaldunok, ez balik badira ondo delatzen. Ai, ederra egin dut. Ezer dio, Mirri. Tipo mundiala izta. Ai, zue. Mirrik beren honetara bueltatu ditu, zue. Bai, neski, Mirri. Emizuen bani esaten, hori esaten egintzaien, ze ondo. Orain egin berdeguna, Mirri da. Kontatu behar dizuet, melokoton hori segaiztua den, eta zer Orain ez dago kontutan ibiltzeko garairik. Orain, olimpiadak azteko zorian daudenez, goazen olimpiadetara, Mirri eta Txiribiton. Olimpiadetara! Andereak, ongi etorriak olimpiadetara. Zuen aurrean dituzue, lanean hasteko prest, Euskal Herriko ordezkaria. Txirri, Mirri eta Txiribiton! Eta Melokotoniako ordezkaria, Melokotonio! Atletak prest daudenez, lehenengo ariketa egingo dugu. Pisu jaurtiketa. Lehen da biziko taldea, Melokotoniakoa izango da. Presta zaude, Melokotonio? Bai, gara Melokotonia! Ba, bi, eta hiru. Ja! Oso jaurtiketa ona
egin du melokotoniako parteidea. Hau ganditu behar duzu, Mirri eta Txiribiton. Bai. Onaino. Bigarren Euskal Herriko selekzioaren txanda. Presta zaudete Mirri eta Txiribiton? Animo. Bat, bi, eta hiru. Jaupa Txiribiton. Oso jaurtiketa ona. Jaurtiketa probaren irabazleak Euskal Herriko taldea. Mirri eta Galtzailea melokotonia. Urrengo ariketa, korrika saioa. Presta zaitezte mesedez, Txirri, melokotonio eta Mirri. Mirri, ire bai, tira. Bai. Gogorezazue, 5 buelta eman Bost behar buelta. dizkiozuela plazari. Bai, bost kontatu. Presta zaudete? Atzera melokotonio. Bat, bi, eta hiru. Hiru. Trampatia. Melokotonio Bost esan du, lau eta bost esan du. Txirri, beratezko soketu. Bost esan duela. Txirri, animo. Trampa. Sí. Pasadut. Txirri da bizikeratzen eta melokotonio beratzetik oso gertu dabil, baina Mirri oraindik oso urruti dagoela dirudi. Animo, Mirri! Penas olimpiadakin. Txirri da bizik jarraitzen du melokotonio bere gertu oso gertu dabil. Eta Mirri, nun dago Mirri? Hemen dago Mirri, korri, abasatuko dituketa. Txirri da bizik baino. Melokotonio trampa egin du eta lehen da bizik geratzen da. Animo Txirri, altxatu! Jarraituko aldu Txirri karrera. Pobi. Txirri, heldu. Bai, Mirri, Hemen dago Mirri, Txirri laguntzeko. Baina oraindik melokotonio lehen da bizik. Txirri biton. Guazen, Mirri, guazen. Orain Txirri eta Mirri lehenak kabelan. Nor bukatuko du lehen? Melokotonio, ez dirudi melokotonio izango dela. Guazen, Mirri. Lehenak, Txirri eta Mirri, Euskal Herriko ordezkaria. Lasterketa proban, irabazleak, Euskal Herriko taldea. Pitxoi, eginkizun garrantzitsu bat daukat egiteko. Macedonio. Bapo, Mirri. Hau ez da bela geldituko, Ikusiko duzue! Pitxoi aterako zaizu bai. Joku Olimpikoen irabazleak, Euskal Herriko taldea. Jupi! Galtzailea, melokotonia. Orain, jaunaldeak, Bai. dominak banatzeko garaia da. Nominak banatzeko garaia. Lehenengo eta aurrezko domina, Euskal Herriko taldea. Txirri, Mirri eta Txiribito. Bigarren, melokotoniako melokotonio. Melokotonia gertu ezenez, aurrezko domina jarriko zaie, Txirri, Mirri eta Txiribitoni. No politeko da. Bueno, bien estas. Itxoin, no polita, bale. Itxoin. Txalo bedo bat, gure irabazle! ¡Campeón! Dena Mirri esker. Unki garria guretzat, une hau. Eskerrik! Bai! Guau, aquí. Emaizkiak bezen dominakero prejitu ingo zaituzte! Zeia! Melokotonio jauna, Zer! gauza bat esan nahi nizuke. Zer! Utziko dira zu komunera joatea! Ai. Zeia! Zuen dominak! Azkar! Zeriton! Karri zureak! Mira! Ekarri! Lortu dut nahi nuena! Gora melokotonia! Aixo! Gora melokotonia! Aixo, paraguayo jauna. Mira, esta fendizteagatik, baina nerea poliziagoa da, Nerea polizien ematen diate, hona nahi zeo, bai. Berde, bai. Nahi zen batek merte. Zen bizkar. Berde ere polizia da,
Amorro ematen dit zuri ematea, baina agian politena gorria da. Politena gorrian, hautea super bat. Ezin dutik. Gorria, bai. Gorria, oso polita da. Bai, ez dakite. Berdea ere. Begira. Melokotonio, begira zer dudan eskuetan. Utzik akean. Zure traste hau! Antxeskuak zuk orain! Mirri, kendu izkio dominak! Txiriton! Ekartzak bere makina gaitz hori! Ekartzak Txiriton! Orain ikusiko dugu zer egin behar dugun zurekin! Mirri, Txiriton! Zer egin dezakegu orain? Berak zahartu egin nahi izan gaitu, ezta? Melokotonekin, sopa ingo du. Sopa Badakit! Berak zahartu egin nahi izan gaituenez, guk gaztetu egingo dugu erabat. Nahi alduzue? Bai! Zahartu makinera! Zahartu makinera, Melokotonio! Eman honi, kontuz. Juli, bostu, jakasto begin. Nahiko izango alda. Eskatxo bat gehiago. Ea zer gertatu den? Ai. Melokotonio! Nunza... begira! Begira non dagoen! Norzara zu, mutiko? Melokotonio! Melokotontxio, esan baduzu melokotontxio. Eta orain txintxo altzara? Bai, orain txintxoa da! Ni badagize den onena txintxo izateko. Zer? Hemen txustea Gasteizen eta bengo aurre, seguro lagunduko diotela txintxo izaten. Nahi alduzu hori egitea? Hemen txutziko dizuegu ba. Gasteizen zuek ondo ezi ezazuen eta hemendik aurrera gizon hon bat izan dedin. Ados? Hala, txero bat eman diezaiogun, animo emateko! Agur melokotontxo! Mirri eta... Zer? Eta dena, mirriri esker. Ni esatean nikoan, hemen Gasteizen ditugun aurtxo guztiei eskerrak, itabazi dugula gaurko abenturatxo hau ere. Gaurko olimpiada! Beraz? Aizetxerri, baina orain beste hoxa falta seguk irabaztea. Zer? Egu herritako olimpiada irabaztea. Bai. Nahi alduzue gurekin batera olimpiada hori irabazi? Eta olimpiada hori irabazteko gauzik onena agian kantu egite izango da, ezta? Olentzero hori egingo diogu kanta bat? Tira ba, Olentzero! Olentzero pasaigu mendira lanera, intentzioarekin ikastegitera. Aditu duenean, Jesus jaio dela, lasterka etorri da, berri ematera. Horra, gure Olentzero, grita aurrera dura etxeritan dago, zaborrak ere baitu arrauntotxo egin, bigarren datzeko bigarroak egin. Olentzero buru handia, entenimentu zantzia, batarratzean edan omendu amararroko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia. Olentzero gurea ez ditugu asen, bakarrik handizkigu 10 txerri gazte. Saietxita Solomo makina bat ezte, Jesus jaio da eta kontsola zaitezte. Horra, gure Olentzero, zipa aurrera dura etxerik
Olifero buru handia, entenimentu zantzia, martarratzean edan omen du amararruko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia, Olentzero dakarki atsegin kapoza, jakin baitu mendian Jesusen jaiotza. Egun argi honetan alaitu bihotza, kanpo eta barruan kendu azkarrotza. Olifero buru handia, entenimentu zantzia, martarratzean edan omen du amararruko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia, Olentzero begi gorri, non harrapatu arrai hori. zurri olako arkaitzetan, martarratzeko amaiketan. Mila esker hautsak, eskerrik asko! Osgarria izan da zuekin irentzatea! Oaindik ez dugula maitu, Falta da gurekin aritu direnak agurtzea, Eta gurekin batera izan ditugu personai gaizto horren papera eginik, baina barnean persona bihotzoneko bi izan ditugu. Aiz Bea eta Mikel! Melokotonio eta melokotontxoa! Eta bi kantari jator, Eskanis eta Zambor! Aizue, nik uste horrela ezin dela maitu, Ez. Ezin da horrela maitu? Zuek denok izango duzuen noski boltsikoan zapiren bat. Baukazue, ez daukanak ondokoari lapurtzea dauka. Eta zapirik ez baduzue, jertze batek balio du, alkandorak ere bai, galtzerria igual dio, edo zein papertxo bate balio du. Baina garrantzitsuena, zapi zuria kantatzea da, Erakutsi denon zapia, Horixe, zeo zeatera! ea zapi gehiago oraindik. Zapi zuria! Zapi zuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Aldatu alrebesena, mirrik irtena, barreta izekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri, txiribintonekin beti, puilan galkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen badugu, berak apurtu. Ingukipena nahi badugu, berak okerdu. Inongo grazirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inor nahi badu asperdu, txirriri deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu
hartu erduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez aspertuko. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Enearen bien hori utxiriton, txirriri arrazoia guketin emon, naiz eta xerrez egon, bai hemen ta bai edonon. Txiritoren amirri, beti kampeon. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Agur, presosuak! Agur, polizia! Agur! Presosuak zarete, presosuak! Agur, moñoñoak! Agur, Virginia, María Jesús, Isabel, denak,